Hau padan hori, ni jone naz, gizarte hezkuntza gizarte lana ikasten nabi, ointze datorren hilean amaituko dugu kursoa, guri be COVID-ek harrapa dauzku hor tartean, amaiera horretan. Eta, bueno, ba, gaurre natortzu berbetan emakume etxegabean ingeruen, ez da? Eta, ba, COVID honek zelan eragin dauen euren errealidadean. Orduen, ba, beste barik, segatik ni, ez da? Bueno, nik darotez, hiru urtetan zier indotez praktikak, bai gizarte eskuntzan eta bai gizarte lanean. Lehenengo urtean egon nintzen eguneko zentro baten, bertan danak indotez, gizarte bazterkerien esparruen. Lehenengoan eguneko zentro baten egin naben, perfil osoan itxezan, eukin naben jente gaztea, dadean nagusia hoa zan jentea, bai etorkinea, autoktonoa, osasun mentaleko bai berantzerak eukizuzenak, drogan kontsumoa gaz bai arazoak eukizuzena, bueno, apur bete popurri, ez da? Azkenean, gizarte bazterkerie bera moduen, bai, bueno, hori. Gero, bigarren praktikaldien egon nintzen, lehenengo bizatiten banatu zaztezan praktikak, eta lehenengo zatien egon nintzen zentro formatibo baten, Mena eta Jena deitzen daki esan gazteakaz, ez dire menores extranjeros no acompañados, edo jovenes, 18 urte gehiagun bat, ez, harrera adingabeako antzako harrera zentro horretatik, ba, 18 urte inkeran kalera botaten dabezenean, ba, orduntze Jena izena hartzen dabe. Total, zer da izen bat gora izen bat bera, ba, deshumanizatako beste modu bet, ez da, azkenean izen horregaz, ja danatapetan du, mediterraneoan bizi galdu da bezan personal moduen, ez? Zenbaki bet jarri eta listo. Ba, bueno, horrekaz gaztiekaz egon nintzen, lehenengo zentro formatibo horretan, eta gero ba, kale egoeran dauzen antzako aterpetxe baten. Eta gero aurten, COVID-ek harrapa dauzte hortarteko, bai agonaz, etxebako emakumean txako harrera zentro baten, eta horren ez dana, goia batzuk seme alabak eukiz hori esan, orduen euren seme alabak azbe bai. Eta beste barik apurbete azteko, ez, gure notzuen ekarri, ez, oin dala konfinamentu hasi baino gile gitzi batzuk harinau, Bilboti joan nintzen, ez da, nik Bilbon ikasten dut, eta praktikaldiek be bai danak indut ez bertan. Eta, ba, bueno, kaleti joan nintzen, eta hane, kale bazterrean ikusi nauen, persona bat eskian. Eta berak eukizuen hola kartel txuet eta bertan kartelean jartzen zuen. Me miras, pero no me ves. Eta bueno, ba, esaldi hori gureko neuen gaur ona ekarri, ia bastakite plaza virtual honetan zikeran ba, behitutetik apurbete zeu zertxu ikustera behintzet pasten garen, ez? Jarrera aldaketa horretarako lehenengo pausue moten dugun edo animetan garen behintzete motera. Orduen ba beste barik hasiko naz. Gai hau lantzeko orduen nik uste dute oso oinarrizkoa dela eta oso garrantzitsua dela bereiztea zer dan gizarte bazterkerie erderazko esklusion sozial pobrezitik, ez? Beti dire bi kontzeptu, dara birguzela oso sarri alkarren gandik gertu, ez? Eskuti lotute joango balitzelez moduen, baina ez tekiesetan. Orduen ba... Eta segatik hau, ba, bueno, gizarte bazterkeriek ite otzolako referentzie prozesu bateri eta pobrezie da egoera bat. Oda, nik diru gabezi bedekot, ez dekote baliabide ekonomikorik eta orduen, ba esan alda, ez? Bueno, pobrea izanen laike diruagaz edo diru barik, ez? Segun pobre izetea zeri dinotzegun, baina gizartean zabaldute dauen pobrezi termino horrek dakarrena da diru falta bat, ez? Rekurso ekonomikoan falta. Eta aldiz gizarte bazterkeriek atzean dakarrena, ez? Horreri definizioa moten dotzuna da dire hainbat eta hainbat kausa, ez? Horregatik esaten dugu gizarte bazterkerie multikausala dela eta erabera multidimensionala. Ez deu bakarrik alor ekonomikoan afektetan, baizik eta persona gauz, sistema ezberdinetan sartunde, eta orduen afektetan dugu, ba, alor ekonomikoan, batzutan, ez beti, baina gehienetan bai,
alor ekonomikoan, sozialean, osasunean, ez? Eta hainbat sistema kaltetua ikusten danean, basaten da gizarte bazterkeri egoera batetaz gabizela. Honegaz lotute gure notxuen ekarri, ez? Hainbat gizartea banatzeko hainbat modu emoten dire, hainbat zailkapen eta hainbat bloke ezberdin, ez? Aurkezten dire. Gaurko honetan ekarri gure notxuen Cabrerana, ez? Eta honek, autore honek, zailkatzen dugu gizartea hiru taldetan. Zirkulo bategaz holan, imaginiko bagenun, ez? Zirkulo honetan, zentroa, nukleoan egongo litzekena, izango zen, gizarte integratue. Zogu dugu esan horrek, ba, bueno, gizartean normaltzat hartzen dugun jente hori, ez da? Estekona, holan, premia berezirik, euren necesidadeak ba, nahiko azetute dauzenak, ez? Hori izango zen nukleoa, ez? Inklusiñoan egongo ziena. Gero, euren handik aputzu bet bazterrera egongo zen gizarte hori edo egoera prekarioan edo zaurgarrien vulnerablean aurkitzen den jentea. Eta gero, ja, zirkuloan, bazterrean, ertzean, margenean, edo margen horretatik kanpo, inkluso ez, topeko gendun, ba, gizarte bazterkeri egoeran dauzen persona honek edo kolektibo hau. Orduen, ba, hau aipatute, ez? Eta oso importantea bebai gizarte bazterkeria dela gauza bat estrukturala, ez? Estruktura bat dagoela hor, horren atzean. Eta hau aipatute gure notzuen anime, zuzenean grazi gehiago egingo leike, baina, bueno, azkenean hola anin beharri zindugu, eta zeu hone buruetan, ez? Begiek sarratu eta purbet etxegabea, ez? Etxegabe hitz entzuten dugunean burure datozkun irudi hori zelakoa dan deskribiduten edo, ez? Gitartetzu bet edo hartu eta ia imagino, zer datortzue, ze aurpegi, ze irudi, zer dan datortzuena. Ordon ba, obviamente, bideo honetan ezingo dostezu erantzunez, baina gizartean zabaldute dagoen iruditegi zer da? Ba, principalmente gizon bat, ez? Edade jakin batekoa, gehienetan, eukiten dugu, bueno, oinen gaztean fenomeno hau deko gunetik, ba, iguale aldatu ingo zantzu zerrez, baina ez dakit, 40 urtetik gora, edo berez 40 urte, baina perfectamente 40 emon alde usena, ez da? Ja, ba, kalean egotetik, ba, desitzuratute edo ba, beran, itzuri apurbe kaltetute dekon persona bat, ez da? Gizon bat. Zer gehiago, ze estereotipo deko guzeuren inguruen, ba, ez tekiela inongo ikasketarik, soroak direla, ez? Gizartean horren edatute dauen soro izate hori, zer da, soroa izetea, nortzu gauze soro eta nortzuk ez, ez? Baina, bueno, hori ja beste gai baterako mongo zuzkun, baina hori osasun mentaleko arazoak dekiesela, ez da? Eurek erabaki da bela kale egoeran egotea, badauzela mileka eta mileka baliabide, zagatik ez euskalean, ba, segure osulako, ez da? Ba, bueno, badauzu hor estereotipo asko eta asko, ba, etxegabe dauzen persona honen motxilatan, ez da? Eta, bueno, eta beste hainbat eta hainbat. Zepazten da? Ni gaur retornaz, hemen emakume etxegabean ingeruen berbetan. Orduen hor eskapeko daztez, ba, aipatu dotoin gizona, aipatuko dote emakumea, ez? Eta tarte horretan eskapetan dazte, ba, genero binarismo horretatik kanpo geratzen diren, ba, beste hainbat persona. Horren kasue be, ez? Gerra hemen aldarrikatzen natorren hau da, emakumean invisibilidadea, ez? Bueno, zer esan, kanpoan emakume edo gizon izate horretatik kanpo geratzen diren kolektibo horren invisibilidadea eta zelakoak euren motxilea, ez? Zelako karga jaso behar izan da ben. Baina, bueno, emakumeari dagokionez, ez? Esan behar da, hori, zuon iruditegi hori, zuon buruetan irudikatu zuen etxebako hori gizonezkoa izetea ez dela kasualidadea, ez? Kasuistika hori emoten da eta ez zeuetan bakarrik, ez dakitzen bat personan gana helduko dan bideo hau, baina bueno, sarri emoten dela, ez? Ez ariela zeu bakarrik, sino gizarte oso badagoela
pentsamendu horren atzean. Eta hori segatik, komunikabideek, zabaltzen dozkue iruditegi bet, konkretu ez, eta ez osoa, ez globala. Orduan, horrek, emakumea invisibilizeitzen da, eta gero aparte, gero aurreratzu hau konteko dutzueten beste fenomeno bategatik. Orduan beste barik, aipatu holan arin-arin, esatea etxe gabe egotea dala kategoria bat, ez? Baina badauzela, hor diferentzia egiten dala, segun autorea, hemen ekarre txuletatzu dekote fai horik ez esateko, baina bereizten direla lau kategori nagusi. Bata izango zala teiatu gabea edo sintetxo, eta hau da espazio publikoatan egiten dauen alo, gero egongo zan etxe gabea, estekona etxerik, baina bueno, badeko aterpetxe bat edo zerbitzu batera binkuleta dau, eta horre ez dauela kale egoeran, ez da? Osa, bueno, kale egoeran bai, baina badeko lan on refugio hartu. Gero egongo zan etxe bizitza arriskutsua. Hemen sartuko ziren, iguale diru sarrera finko batzuk estekien personak, estekizan personak, eta geurre helduko naz alkilerra pagetera justo-justoan, baina igual datorren hilean ezingo dut pageu, eta orduen apur beti inestabilidade horretan, ez? Ez dakit, kolokan denpora guztien, ze paseko dan ez dakiela, bizi girela. Eta gero egongo zan laugarren eta azkenik etxe bizitza dakiela, bizi girela. Eta gero egongo zan laugarren eta azkenik etxe bizitza ez egokiekiena, gau da, arrisku egoera baten bizi direnak etxe bizitza barruen. Izendeki ezelako kableako lan eskeitze edo tapa barik, eta edo zein momentuten istripu bat gertatu aldana, edo denpora batekoak direnak, edo bueno, horre karabanak, danatarikoa agonitza, ez da, arrisku egoera bat genere leikenak. Bale, hau esan da, sartuko naz emakumeatan, ez da? Zepazten da emakumeatan? Emakume etxegabeatan, ez da? Ba, moten dana da, alde batetik lehen aipatutako estigmatizazio horren ondorioz, ez? Dekiela kriston gainkarga, kriston motxila eta kriston pisu, ez da? Baina, aparte, badago hor beste fenomeno bat estan amoten gizonezkoan kasuen, eta da estereotipo edo estigmatizazio horrek emakumeangan eragiten dauen autokulpabilidade sentimenduet, ez da? Nik uste dut oso ohikoa dela emakumeangan, ez? Olaren zidozkue eta urtetan garenean esarri dozkue esan kajoi horretatik, edo jokamolde horretatik, edo dan alakotik, beti sentitzen dugu naiz eta esan, holan pentsetan dut eta holan inbar da, ez, beti dekogu elreskemor hor, espanabio ondo egiten edo kalte egiten manabio, nire errue bada edo zer, ez da, eta orduan, honen kasuen bebai, ez da, etxegabeko bat, kale egoera baten dau, bera gure deuelako, eta bera da errudune. Emakumean gan, erruduntasun hori areagotu egiten da, ez? Badauelako emakumeak bete beharreko rol batzuk badauzelako eta hortik urtetan garen guztietan holan afektetan dozkulako. Eta gero zer remoten da bai emakumean kasuetan, genero indarkeriek dekola kriston presentzie. Izen alda, genero indarkerie esan dugun multikausalidade horretako bat, ez? Genero indarkerien ondorioz bikotekidea apurtu, ez? Etxetik joan eta etxe barik geratu. Zepazten da askotan, ez dela etxe barik geratze utxe. Dela askotan emakumeak erriz aldatu behar deuela, ez? Erasotzaile horregaz aurkitzeko bilurregatik. Orduan zepazten da erriz kanbietan direnean, ez da bela bakarrik etxea galdu. Galdu da bezala euren lotura guztiek bebai, ez da? Orduan, bakarrik isolamendu baten eta oso egoera larrien aurkitzen dire emakume hauek. Eta horretaz aparte, emonalda hori edo, oin aipatuko duten hau, edo hori eta hau, ez da? Emakume askon kasuen. Eta zer da, kale egoeran, esponioten direla violentzi matxistari, bebai
bortxak eta askori, ez? Oso altu eda kale egoeran egon, eta bortxak eta jaso da bezan emakumean kopurue. Orduan, ba hori badekola beran zera, indarkeria matxista honek, ez? Hain estrukturala dan violentzia diturak eta honek. Zer gehiago? Bale, hau konduten eukite, ez? Emoten dan gabezia bada, emakume etxegabean kasuen, badeko guzela gizarte, oza, irugarren sektorean, ez? Gizarte arloan, badeko guzela zerbitzu espezifiko batzu, bai prostituzioa lantzen da benak, badeko guzela beste zerbitzu batzuk osasun mentala lantzen da benak, beste batzuk etorkin eta arduratzen diena, ez? Etorkinen inklusio prozesuetaz, baina emakume etxegabean problematika horretaz, ez? Fenomeno horretaz ez da baliabide espezifikorik horreri erantzun emoteko. Orduan zepazten da. Ba, egon litzeke ez albergeak, ez da, etxe bako antzako aterpetxeak, eta ez da inon jartzen, ez da plakarik, ez da letra txikerrik jartzen doena, hau gizonentzako bakarrik da. Ez? Baina, bueno, ni adibidez, igez egon nintzen praktiketan aterpetxe baten, bertan 32 plaza eusen, 16 literatan banatute, ez da, eta karo, ba, inoen ez egon jartzen alberge hori berez mistoa zen, ez da, baina ze emakume sartuko da beste 31 personagaz olako eremu zabal eta itxi baten, ez, intimidadearen txako lekurik ez dauen leku baten, ba, danan konpartiduten, ez da, oso egoera violentua da, bastakit higienean txako, ez da, adibidez bai, ez dauz diseine eta orduen higiene behar izan horrek asetzeko, ez dauz egokitute, zerbitzuek, eta hor ba moten da, ba, beste indarkeria mota bat, ez da, aburbete diseinuek, ba, eragozten dauela, emakume hori naiz eta gune seguru beti zen, ba, insegura sentitzera, ez da, gune segurua esan gure dut, ez dauela kale egoera, noza, aterpe badeko, profesional batzuk dekoz, ba, besa mongo txienak eta tal, baina beran, lankideak barik, ba, zerbitzu hori konpartitzen daben jentearekiko badeko inseguridade bat eta norberarekiko bebai, ez da, ba, neuk perfectamente sentiduko neuenan beste 31 tipo gaz gaba pase beharko banike, ni emakumea izen da, ez da, orduan, ba, hor badau beste aldarrikapen bat, bebai, arlo honeko profesionalan partetik, ba, beharrezkoa dela emakumeantzako bereziki eta espezialmente diseinatutako baliabideak behar direla. Gero invisibilidadea, ez da emakume honen invisibilidadea, segatik emoten da. Ba, bueno, hor badau, ez, barriro goaz, errora, emakume izatea gizarte honetan. Badeko emakumeok propio, ez dakit propio dan edo gizarteak berak eragin da, ez da? Baina, bai badau, kosteran askule laguntza eskatzea, ez? Eta, da emakume hauen kasuen, eta emakumean kasuen, askotan pasetan da. Kostetan asku laguntza eskatzea, laguntza puntuetara jotea, eta orduen, generalmente egiten dena da, lagun urkoak edo bueno, inguruen laguntzin hori topetan saiatu. Laguntzin horre falta dauenean edo estanean topetan, pasten dana da, asko kostetan dala gizarte zerbitzuetara jotzea, ezta? Gizarte laguntzino bat eskatzen. Eta tarte horretan, ez? Tardantzi tarte horretan, sarri emoten da fenomeno bat, dala prostituzioana. Ez dinot prostituzioa hortik datorrela, ez hortik eratortzen dala, ez tot eiten inolako loturarik, baina bai emoten dala emakume batzun kasuen, bajoten deuriela kalean geratu beharrean, ez, kalean egoteak dakarren bilur hori, biolazio bat, denbora guztien atenta egon beharra, baia biolazioa sufriko doten, edo hau etorko dazten da paliza bat emongo dozten, edo zer, ez da? Oten bilur hori ekidite aldera, ba, eiten da bela truke bat, non, harreman sexualak eukiten da bezan,
etxe bizitza baten, edo, bueno, etxe bizitza baino, gau hori non paseu eukitean trukera. Orduen, olako egoerak emoten dire sarri, eta horrek zer dakar? Ba, horrek dakar, gizarte zerbitzuetan, baliabide honetan, emakume horrek ez direla bizible egiten, ez? Azkenean, gizarte zerbitzuek jasoten da bezan, euren zerbitzuek hartzen da bezan jentea dekie bizible, ez? Hori da euren iruditegia edo euren realitatea. Orduen, horra heltzen ez dana, ba, hori ezin dabe ikusi, ezin dabe kontabilizeu, eta ezin dabe jakin zenbeteraino iristen dan kopuru hori, ez da? Eta gero beste alde batetik, zepazten da kalean ez egotea, ez da ia bakarrik zerbitzuetara ez jotea, sino kalean, bebai, kale, bastagite, sarri, mileka eta mileka gizon ikusten duz, baina emakume bat topetea kalean oso gatza da, gatza edo ez da oikoa behintzet. Orduan, karo, Bilbon eta beste munizipio batzutan be bai, ezta, baina holan kuantiosoak diren hiri herrietan bai egiten da urtean hainbat alditen rekuentu bet, ezta? Eta bertan ba zenbatzen dire kale egoeran dauzen pertsonak. Claro, zepazten da emakume hauekaz, ez? Eurek ba sexu harremanak eukitean ordez lortu dabe gaue pasetako leku bet. Baina leku hori ez da euren etxea, eurek bai etxe gabezi egoera baten dauz. Baina emakume horrek ez dire kontabilizetan, kontaketa horretan. Ez dire kontabilizetan, zerbitzuetan. Orduen zepazten da, ez direla kontabilizetan. Eta ez dire kontabilizetan, eta orduen ez dire ikusten, ez? Datu horrek ez dabe adierazten, ez dabe islatzen emakume horren errealitatea. Orduen hori be bai bada, ba gabezi bet euren kontra jokatzen dauena. Gero zer gehiago, perfile, ez? Lehen esaten hauen, nire lehenengo praktiketan eukina bela perfil bet osoan itxe. Bueno, hain honetan, emakumeak asagona zenatan, justo eukidegu nahiko antzekoa. Bai, izen da, emakume etorkine, batzuk gazteagoak, beste batzuk zarragoak, baina, karo, anitze da, ezin da, justo honik aukidote errealidade bat, baina errealidade hori ezin da estrapoleo, ez da? Orduan perfileri da okionez, ba, bueno, aipatuko dotez batzuk, ez? Nik ikutu dotezenak, badakitezenak, landu dotezenak, baina hortik eskapeko da azte espillo bat, ez da? Osa, ez dala berez errealidade baten islapena. Baina, bueno, horregongo ziren, ba, aurdun geratu direnak, ez da? Eta horrek okidabe euren lana, zelan ez, prekarioa, bai, ez da, azkenean beti izaten da. Pobreziak emakumean aurpegiedeko osagatik, ba, zaintza ez, hainbeste aldarrikatzen dugun zaintza hori erdigunera ekartzeko, ez dakit bakarrik batzuk diretzen dugun edo zer, baina hon ino badauelako lan bat, eta zaintza, eta ba hori, ba, egon direka zuek, zerbitzu domestikoan lan indaben emakumeak edo lanean ibili direnak aurdun geratu eta balana itxi barri zen dabela. Orduen, horrek zer ekarri dabe diru sarrerarik ez aukitea eta automatikamente ba kale egoeran aurkitzea. Beste batzuk aztekiela diru sarrerarik eta kalean amaitu dabenak, beste batzuk lan merkaturako sarbidea ezinezko egiten dakielako ba seme alaba deko zelako kargure, kasureko eta imposiblea da lanagaz kompatibilizetea eta euren umean kargu imar dire, orduan behar zindabe lanik egin, edo atzerritik datoz eta ez tekie ba, euren egoera irregularra da, irregularra eta ez ilegala ez, eta hori ez tekiela residentziako permisorik, ez tekiela lanerako permisorik, eta horren bestez, ba, ez tekielako kasi-kasi bizitzeko, ez? Bizitzeko baliabiderik. Ez aukerarik, ez modurik, ez daki emoten. Beste batzu balen aipatu duten moduen genero indarkerie, bikotea harremana eukin, horren menpekotasun ekonomiko bat egon, eta bikotea harreman hori austean ondorioz ba etxe barik lotu direnak, arazo psikologiko edo psikiatrikoak deki esenak, eta bueno, eta beste hainbat eta hainbat, ez? Oso, dinoten moduen, oso anitzen.
Gero zepazten da emakume honek astratu den gauzenean, ez? Ja, ba, inklusiñoz programa bat edo plan bat sortzen danean eurekaz batera. Ba, bueno, sarri emoten dana eta horretan asko peketan dugu ba, zerbitzuetan gabizenok, ez? Automatikamente dekogula ja gizartean, maztakite, jokaera hori, ez da? Ba, haiegetan dasku kasu bet eta emakume bat, ez da? Eta, bueno, ba, ingo dugu plan bat, ja, zure inklusiñorako plana eta ze helburu jarriko dugu zen eta nondik hasiko garen tiretuten, nondik zer, eta hor ze topetan dugu. Karo, emakume horrek, ba, bazterkeri egoera horretatik urtetako behar daben lehenengo gauzea dela behar bat, ez da? Egoera irregularrean dauzenan kasuen, ba, bueno, se hace lo que se puede, ez? Baina, bueno, ja gauzak reguleta, deki esenak eta, ba, bueno, horrekaz, eta ze ingogu, ba, jo, ez deko zu formakuntzarik, oza, ja bukle zarratu eten, ez? Ja gizarteak, bazterrean ez, onino bazterrera hoe izten dagoen jente horregaz. Ba, ja direktamente automatikoki moduen deko joera bat ja lan reproduktibora bideratzeko, ez? Eta lan reproduktiboak dekon prekariedade horretan. Orduan sartzen gara zirkulo bidioso baten eta kasi ezinezkoa suertetan da emakume honen benetako inklusiñoa emotea, ez? Badauzkazuek, baina hori beti joten dugu lan erreproduktibo horretara edo formakuntza da zetan da, bueno, ba, limpiezea edo kozinea edo tal, ez? Eta hor be bai badau lanketa bat eiteko, badau horre aipatzen den moduen, ez da? Zerbitzuek emakumeantzako soilik diseinateaz gain, badau hemen gure esku hartzean, ba zertaz kritika egin eta zertaz ikasi. Eta bueno, oine ja salto ainde COVID-en realidade horretara, ba bueno, esun edan moduen ez, krisi guztietan eukiten dugu, ba ja egoera bat txarra bada, krisi baten ostean are txarragoa, ez? Orduen topetan gara, ba, baina egoera zaurgarri baten egondan kolektiboa dela hau eta honen ostean ba batek daki zelan ze gaztopeko garen, ez da? Bai, egondala oso erantzun positiboa edo modu batera esatearen, ez da? Emondakiela ba, konfinamentua unon igaro leku bet edo ba, Bilbon adibidez abilite dire polideportiboak, eta bueno, Bilbo moduen ba, beste leku askotan, ez da? Ze pasea, ba, lehen aipatzen hauen rekontu honetan, azkenengoan adibidez, eukigen duen zifra bat Bilbo mailan sana laureun da hogeita hamabost personakoa. Eta konfinamentu egoera honetan, polideportiboak zabaldu direnean, registre direla zazpireuneko total bat. Registre dela. Zazpireun persona edo zazpireunetik gorakoa, ez? Hortik bueltan. Orduan ma horrik usten da, zelan, kasi duplikeo behindan, kale egoeran edo, bai, kale egoeran dauen personan kopurue. Orduan ma hor badau zetas larritu, eta bat ez behoin, ba, ez dakite, deseskalamentu prozesuen sartute gauzela, ba, polikiroldegi honek sarratuk eran, ba, persona horrekaz zer gertatuko dan, ez? Hor dauela betiko insertidumbre hori, ez dakigula ze paseko dan, eta bueno, ba, sozetako zerbidu badozku edo balio izen badozku honek krisiek dala, ba, zelan zaintza beharra, oza, zaintzak zelako garrantzi edekon konturetuteko, ez? Txalotzen dugu ze lengua nanak aipatzen moduen, txalotu ez, txalotu, ba, hor gabiz, ez? Sortzirtan, balko ire urtetan dan jentea osasun arloko langileari txaloak emoten, eta hauren lana eskertzen, ez? Eta eskertzekoa eta txalotzekoa da, baina, ba, hor badauela beste osasunegaz oso lotute doan arlo sozial hori, ez? Horretan egunero lanean ibili iresan
profesionalak, izen psikologoak, gizarte hezitzaile, langile, integratzaile, horre egunero al pie del cañón da bizenak eta inongo rekonozimenturik ez da bena jasoten, ez da? Bueno, ametik eureri sorionak eta eskerrak, ez, emotea. Eta bueno, hor gauz, ez? Gabezia hori handituten doa, ez? Krisi honek erakutsi dauzku badauela behar izan bat, erantzune emoteko behar badauela, baina ez dakigu ze pasiko dan. Gero nire zerbitzuen, ez? Nik bai, bueno, praktikaldiek eten egin daztez, korona honen inguruen, ondorioz, bai mantendu izen dute kontaktue, harrera zentroagaz, eta bai eukidugu kasue, ba, adibidez, ez dakit da formakuntzan egon direnak, ez? Eta ez dakit mundu guztiek esteko guk dekogun suertea, eta horbe bai ba, apurbete gure privilegioak zuritzen hasteko momentu ebere bada. Ez dakit guk dekogu hemen, ba, internetera konexinoa, ez teize ordenadore, beste mobile, eta zer. Bera jente askok, ba, euren formakuntzak eten barri izen dabez, ez tekielako, oinarte liburutegi eta joaten izen dalako, ba, euren kursoa jarraitu alizetako, eta oine euren aterpetxeatan, euren zeratan, ez teki igual wifi konexinoa, edo ez teki ordenadore bat formakuntza horreri jarraipena mon alizetako, orduan ba, bertan bera geratu dire. Horrek euren inserzio prozesu ebe bai eten egin deu, ez? Eta bueno, edo bada euskazuek, bai iguale familiek, karo, oine urgentzitan, ez? Urgentzia sozialetan asko gero eta gehiago agertzen da, emakumean perfile eta familian perfile, eta familiari erantzun emoteko berez da baliabiderik. Orduen, ba, emoten da emakumeagaz geratzen dira umeak, aitzese pare behitzen da, ez da, izer, ez da, eta orduen, kasu horretan adibidez, reunifikazio familia bateratze hori ezinezkoa gauzatu da, oza, ezinezkoa sorte da konfinamendu egoera honetan, ez? Eta ba, umeak euren aitze edo ama edo danak batera egoteko aukera hori barik lotu dire. Orduen, ba, ez dakit, gauzek ondo espadire egon, ez da, bela, obera egin, baizik eta txarrera. Eta bueno, ba, zikeran, ez? Bideo oneri sarrerea aiteko eskatu sostien bideo laburtzuet eta hor esaten hauen, ez? Badala, ez dakite, momentu edo, ba, aldean dara guzen privilegio honek albo batera itzi eta apurbete biztea nubletan dozkuzen privilegio horrek aparteu eta ikusten azteko, ez? Dejar de mirar y empezar a ver. Ba, bueno, ba, uste dute krisi honek beran alde, obviamente, ez? Alde txarrasko ekarri dauzkuzela, baina, bueno, oso zer positiboa eta analizien badugu, da, mungiko sare hau sortu dan modu bere-berean, ba, badauela saretze askon beharra, ez da? Eta behar izan asko dekon jentea, behar izan horrek asetu gurean da biena, eta, bueno, ba, badauela lana, zaintza oso garrantzitsua dela eta bueno, ba, horren alde gauzen hau segiduko dugula, ez? Horre ekin eta ekin erdigunera ekarri gurean. Orduen hori, ba, pena bat holan, ez dakite, komentarioak edo preguntek edo erantzunez ezinean ibiltea. Ni ben hasi. Hori esan dutzeta modan teknologikamente oso abile. Baina, bueno, beste barik edo zer galdera, inkietude edo gure badozue, ba, espero gehin nun elazter kalean soluzune alizetea edo elkarbanatu alizetea, baina, bueno, tranquilamente aldozte zuela idatzi eta ingo dugule nik oso guzture honen inguruen berroa. Eta bestela, ba, animetan zitzuetela, apurbete, ez, kontzientzia hartzen honen inguruen eta aldan neurrien, ba, gura aletxo jartzen. Eta beste barik, ba, bueno, musu handi bet, nireka bezarka da zuen etxeatara, eta zaindu zitzezie, gazterik usko garela kaleatan, bale? Musu handi bet, agor!